guztiak, Batzar Herrikoi eta irekia izan da, eta Statkrafteko ordezkariak eta Azpeitiako udaleko kideak izan dira bertan. Azpeitiko Soreazu antzokian izan da batzarra arratsaldeko 7:00 eta herritarrei proposamena saltzeko egin den lehen bilera izan da. Hala, udal taldearen ekimenez konpainiak proiektua aurkeztu eta herritarren zalantzak argitu ditu. Zehazki Piazpe parke eolikoaren inguruan sortutakoak. Parke hori Azpeitia, Zestoa eta Errezil udalerrien artean egongo litzateke, guztiak Gipuzkoan eta azken bi herri horietan ere aurreikusei dituzte bilerak. Herri batzarraren aurretik ordea, 6:30 proiektu eolioko desadostasuna adierazteko elkarretaratzea deitu du Zainu Bizirik taldeak udaletxe aurrean. Murrizketekin egindako bi azokaren ostean, 57. Durangoko azoka osoa izango dela iragarri dute Gerediaga elkarteko ordezkariek. Abenduaren 7:00 11:00 egingo dute eta ohiko itxura berreskuratuko du. Ikasle goizarekin hasiko dute egitaraua. Berriz ere, ekitaldiz beteta egongo dira azoka osatzen duten gune guztiak eta salmaien alokairua ere martxa honean doala azaldu dute, eta horregatik aurtengo leloa eztanda. Ideia horixe izan du ardatz Ruben Ramos sortzaileak kartela egiteko ere. Era berean, gaur egin duten aurkezpenean, Nerea Mujika Gerediaga elkarteko lehendakaria baikor aritu da 57. azokaz eta poza ere azaldu du ohiko martxa berreskuratu ahalko dutelako. Gainerako ohiko guneekin batera, plateruena ere zabalik egongo da azoka egunetan. Orain itxita dago, baina espazioa berriz ere martxan jartzeko lanean ari da Durangoko udala eta hautatua duten haren nondik norakoak erabakiko dituen lantaldea ere. Urte amaierarako irekita egotea espero du. Horregatik, Ima Garrastatxu Durangoko alkateak esan du ikasle goiza ere berreskuratuko dutela azokaren lehen egunerako, eta azoka analogikoaz gain online denda ere izango du aurtengo azokak. Pozik gatoz, bi urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. Bai, estanda. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Bestetik, Altzina Folk Festivalak 10 urte bete ditu aurten, eta gaur edizio berriko gitaraua aurkeztu dute. Jaialdi solidario honek folk musika eta kultura tradizionala batzen ditu. 3 helburu nagusi dituelarik Patxi Bilen, jaialdiaren sortzaile eta arduradunak azaldu dizkigu zeintzuk diren, entzun. Pues entre todos hemos hecho posible que podamos apoyar proyectos de investigación y mantener la esperanza de que un día encontremos una cura para la enfermedad, ¿no? Eta energiaz, Ministroen Kontseilu Espainolak astearte honetan onartu du kontingentzia energetikoaren plana. Gobernuak azken hilabeteetan ondu duen estrategia litzatekeena. Bruselak datorren neguari begira energia kontsumoa murrizteko egindako eskariari erantzuteko. Izan ere, Europako Batasuneko energia ministroek beste ahalegin bat egingo dute energia garestiaren aurkako neurriak adosteko. Gaur eta bihar bilduko dira Pragan, aurreko ostiralean Txekiako hiriburuan gobernu buruek eginiko goi bilerak porrot egin ostean. Hori zen nahi genuen kortea, beraz aurrera jarraituko dugu, gaiz aldatuko dugu berriro ere Ipar Euskal Herrira begira. Arbonako Berruetako 3 etxeak eta 4 hektarea lur erosi nahi zituen Parisko bikoteak atzera egin du. Ildo horretan, laborantza lurren 12 hektareak erosi dituen Paulin de Surmont laborariaren kontra auzitara jotzeko borondatea agertu dute ELBek eta lurzaindiak. Safer egiturak esku hartu ez dezan azpikeriatan aritu dela uste baitute. Entzun jarraian, Maris Katxenolt, ELB sindikatuko kidea. Eta gainera, naiz eta eroslea laboraria izan, nahi dugu erakutsi gaur egun, laborari hori ez dela hemen bidarteko
gutu nuntziuntan agertzen den bezala ez dela hemen lanean ari laborantza egiteko, baina bere laborantza aktibitatea 80 kilometrotan dela, Larribaren. Espainiako Senatuak memoria demokratikoaren legea onartu zuen iragan astean, Espainiako Kongresutik jasotako testu aldaketarik gabe onartuta, aldeko 128 boto izan zituen legeak, aurkako 113 eta 18 senatari abstenitu egin ziren. Jose Luis Rodríguez Zapateroren 2007ko memoria historikoaren legea ordezkatzen du lege honek, eta honen xedea biktimak ekintza politikoaren erdigunean jartzea da, eta horretarako biktima izendapena nazioarteko giza eskubideen parametroen arabera definituko dute. Hemendik aurrera, gurean gaur magazinean Javier Buzez Arantzadi elkarteko historialaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa, eta modu honetan baloratu du gerra zibila eta frankismoaren amaieratik ia mende erdira iritsi den legea. Nik uste nahita egiten dela. Hau da, nire impresioa da urte asko pasatzen dienean, hilda daude biktima eta hilda daude biktimarioak. Orduan ja errezagoa da gauza hauek tramitatzea eta erresponsabilitatea pixkat difuminatzea, ez? Beraz nik uste ez dala kasualidade bat. Impunitate hitza datorki burura, ez? Ez dakita, horrietan daude agertzen da asko egia, justizia eta erreparazio printzipioak, baina gero egia artxiboa ez badira konsultatzea, ezin bada konsultatu, egia oso ezin dugu lortu. Lerroburuekin bukatzeko berriz, kiroletan 20 urte bete dira Atletikeko emakumezkoen taldeak lehen partida ofiziala jokatu zuenetik. Urte hauetan 5 liga irabazi ditu eta futbolaren ikusgarritasunaren eta profesionalizazioaren bultzatzaileetako bat izan da. Javier Uria zenak hauteskunde kanpainan proposatu zuen emakumezkoen talde bat sortzea. Kirol zuzendaritzan zegoen orduan Ernesto Valverde gizonezkoen lehen taldeko egungo entrenatzailea. Azterketa bat egin ostean ikusi zuten egokiena Leioarekin hitz egitea zela bazuelako talde bat. 2002ko urriaren 6an jokatu zuen talde zuri-gorriak lehen partida ofiziala hilabete batzuk lehenago Leioa hartu ostean lehen mailan egin zuen gainera. Urte hauetan 5 liga irabazi ditu, baina hortik harago emakumeen futbolak izan duen bilakaeraren bultzatzaileetako bat izan da klub zuri-gorria. Gabon, lerroburuak horrela, heldu da egunak utzi digun argazkiari heltzeko unea. Gaur arratsaldean Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean eraiki nahi den Piaspe proiektu ekologikoaz azalpenak emateko batzarra eskaini du Azpeitiko udalak. Startcraft enpresa ere bertan delarik. Herri batzarraren aurretik ordea, arratsaldeko 6:00 proiektuaren desadostasuna adierazteko elkarretaratzea deitu du Sainu Bizirik taldeak. Udaletxe aurrean, Udane Arbeo. Norvegiako Statkraft enpresak 2 parke eoliko eraikitzeko asmoa du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 92 milioi euroko inbertsioarekin. Azpeitia, Errezil eta Zestoa artean eraiki nahi dute lehena, Piaspe izanekoa, eta 32 milioi euro inguruko inbertsio eskatuko du. Proiektua gauzatuz gero energia 24.000 etxe ingururi emango diola aurreikusten da. Bigarren parkea Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren arteko mugan eraiki nahi dute, eta itxaraz izena izango du. Piaspe baino potentzia handiagoa izango du, 54.000 etxe inguru hornitzeraino. Azken honek 60 milioi euro inguruko inbertsioa beharko du. Testu inguru honetan herritarrei Piaspe proiektu eolikoaren inguruko azalpenak emateko batzarra deitu du Azpeitiko udalak. Astearte honetan Soreaso antzokian izango da bilera arratsaldeko 7:00 hasita eta herritarrei hara joateko deia egin die. Erakundeak proiektua zuen ikuspegi azalduko du bilkuran eta gainera proiektua gauzatzeko interes agertu duen Norvegiako Statkraft enpresako kidek ere emango dituzte azalpenak. Herritarren artean jakiteko gogoa eztabaida eta kezka sortu dela eta lasaitasun mezua helarazi du udalak. Gainera gardentasunez aritzeko duen konpromiso berretsi eta zentral eolikoaren proiektua aurrelanketa fasean dagoela adierazi du erakundeak.
Bien bitartean batzarra baino ordu erdi lehenago 6:30 zentral eolikoekiko desadostasuna adierazteko elkarretaratzea deitu du Sainu Bizirik taldeak. Udaletxe aurrean egingo dute protesta mendiak ez industrializatu lelopean. Lerroburuetan aipatu bezala, bada egunak utzi digun beste gai aipagarri bat, murrizketeekin egindako bi azokaren ostean, 57. Durangoko azoka osoa izango dela iragarri dute Gerediaga elkarteko ordezkariek. Gaur egin dute azokaren aurkezpena Durangon eta bertan izan da Iara Deurreta lankidea. Durangoko azokak estanda egingo du abenduaren 7-tik 11. Pozik gatoz. Bi urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. 57. edizioan Euskal Sortzaileen plazak bere unibertsoa berreskuratuko du. Horrez gain online dendari eutziko dio. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte irango duen estanda. Euskal Herriko otzoko guztitako lagunek estanda egiteko plaza izango da gainera. Kulturarena, kulturzaleena eta danak Euskal Herriko txoko guztizetatik estanda bat emotea eta danok gogotsu etortzea Durangora disfrutatzera. Erakusmaien izen ematea itzita dago eta momentuz ez dute datu zehatzik eman. Hori bai, espero dute pandemien aurreko bizitari eta salmenta kopuruetara itzultzea. Izen emateko eta epe ofizial horiek itxita daude, baina orain daude errebizioak, azken inkorporazioak eta orduan benetan azken emaitza kopurua ez dakigu zein den. Guk usaina hartzen dugu edo uste dugu ikusten dugunez, azoka bete-bete bat ikusiko dugu. Egoera zail batetik estanda egiteko momentua da eta zehazki estanda ardatzi izan du alaber Ruben Ramos diseinatzaileak kartela sortzerako orduan. Zailin txiko baten zaio logari, bai da hori denok ezagutzen duguna da, ez? Eta aurretik jarri dugu izartxo hori, estanda hori irakur dadin. Disiplina askotariko sortzaileek euren proposamenak bidal ditzakete gainera programan parte hartzeko. Landako gunea erakusmaiz beteta egongo da, eta horrez gain etzitik ere erosketak egiteko aukera egongo da abenduaren 7-tik 10. Landako kateak itzi ondoren ere hainbat liburu dendetan jarriko dute Sunon han da egitaraua. Ohiko martxara itzuliko da azoka edukira mugatu barik, gertukoa eta herritarren ilusioa eta irrika erraz ikusteko modukoa. Durangotik mugitu gabe, Durangoko jaiak gaur hasi dira txosna batzordearen txupinarekin. Aurten bilgune feministaren urteurrena izan da, feminismoa erdigunean jarriko dute. Bihar aldiz, Marisa Barrenak eta Amparo Eregainak botako dute udaletxetik txupin nagusia, edo nola ere, biek ala biek argi utzi dute aurten Durangoko jaiak feministak izango direla. Esango dugunaz txupinazoan, lehenengo eta behin eskerrak emango dugu, guk urte asko daroagu inurri lanetan, eta eskerrak emango dugu gure bidaidea izan direnekin, bide lagun izan direnei, emango dizkiegu eskerrak, bai feministei, bai euskaltzalei, bai gauza sozialetan ibili direnei gurekin, eta gero egingo dugu jairako deia, disfruterako, kanturako, dantzarako eta errespeturako. Eta gure aldarria izango da erasorik ez, hori izango da, hori da gehien bat azpimarratuko duguna. Durangoko bilgune feministatik botako dugu gaurko txupina, eta guztiz eskertute gauz Durangoko txosna batzordiaz aukera hau emotiarren, 20 urte bete dauz aurten Euskal Herriko bilgune feministak eta Durangoko jaiztan ospatuko dugu hori. Igual esatie bilgune feministak txosna batzordin, igual jauen lan ikusgarri zen azken urtetan izan dela erasuen kontrakoe, baina beste hainbat lan egin dauzela. Gaurkoan Javier Buces, Arantzadi Zientzia Elkarteko historialaria elkarrizketatu dugu 11 telebistan. Espainiako gobernuak memoria demokratikoaren legea izan du izpide eta nabarmendu du nahi egin dutela izan ere bere inpresioa da urte asko pasatzen direnean hil egiten direla biktimak eta biktimarioak eta orduan errazagoa da erantzukizunak difuminatzea. Bucesek dio ez dela kasualitatea legea orain iristea eta nabarmendu du inpunitate hitza ere datorkiola burura.
Nola beti pixka berandu dator, ez? Asunto honekin, materia honekin, eta ez da kasualidade bat, ez? Nik uste ez da kasualidade bat, edo ez da sorte txarragatik, ez? Eta nik uste nahi egiten dela. Hau da, nire impresioa da urte asko pasatzen dienean, hilda daude biktima, eta hilda daude biktimarioak. Orduan ja, errezagoa da gauza hauek tramitatzea eta erresponsabilidadea pixkat difuminatzea, ez? Beraz, nik uste ez dala kasualidade bat. Nik uste impunitate hitza datorki burura, ez? Ez dakit, horrietan daude agertzen da asko egia, justizia eta erreparazio printzipioak, baina geho egia gartxiboa ez badira konsultatzea, ezin bada konsultatu, egia oso ezin dugu lortu, historialariok jakitea zer gertatu den zehazki, justizia restauratiba baina ez penala, ezin da hartu berduak eta epaitu, eta, errekonozimendu batez ere morala da. Impunitatea hitza burura datorkita. Azken finean, hitz egiten badegu dagoela lege berri bat, memoria demokratikoa, baina sekretu ofizialaren legean jarraitzen badu edo mantentzen dira ezkutatuak dokumentuak, ez da aldatzen ezer. Simbolikoki aldegu egin gauza asko, errekonozimendu asko, hori izenak aldatu eta gauza simbolikoak. Nire uste importantea diala. Baina gero mamia edo jakiteko, gure historialari jakiteko, argitzeko kasuak, jakiteko izena bizena biktima guztia torturatuak, hilketak eta bar, lege hori ez bada aldatzen, berdin jarraituko dugu. Legeak jasotzen du gorpuzkiak berreskuratzea eskubidea izango dela eta estatua egingo dela bilaketa horien kargu simbolikoki oso garrantzitsutzat jo du hori, era berean garrantzitsutzat jo du ere bai hainbat gune historiko memoria gune izendatzea, horrek balioko duelako jakiten zer gertatu den. Horrepaso da, daramagu ez dakizen, daramatzagu igual 20 urte, gauzak egiten pixkanaka, herri, voluntario askoekin, diru gutxiekin, baimenak eskatzen bai udalekin edo hierrian, eta gauza oso komplejoa izan dian hain arte, eta nik uste da aurrepaso oso ondia dela, gauzak onduk egiteko, eta arduraduna estatua da, ez? Era berean esan du belaunaldi berriek interesa dutela arbasoei zer gertatu zitzaien jakitean. Horren arira iraganean zer gertatu zen jakitea garrantzitsua dela azpimarratu du, etorkizuna eraikia alizateko entzun. Nik uste ez dakit, batzutan pentsatzen dugula gazteak ez daudela gauza hauekin, baina geho informazio asko manejatzen dugu eta ikusten dugu nola interesgarria da behaientzake bai jakitea zer gertatu den, ez? Nik zalantza ditu, batzutan gertatzen da, hauek ez da, bost, baina batean ikusten dezula, interesgarria dagoela, nik oain, adibidez, unibertsiada klasek ematen ikusten dut, belanaldi berri bat interesatzen zaiola, asko jakitea zer gertatu zitzaion, bere aitonari, bere amonari, eta nik uste, dena den, interesa handia edo txikia izatea, nik uste importantea dela, iragana jakitea, bestela ezin badegu jakin zer gertatu den, nola eraikiko dugu, etorkizuna. Eta batez ere, gertatzen dena da, azken hamarkadako violentziarekin, batzuk esaten du, oso resientea dela, nola oain irekita daude zauriak, baina, karo, gut daukagu esperientzia gerra zibia eta lehenengo frankismoarekin dela, oain juten zarenean biktima bilatzea jaz daude, hilda daude, senidea daude, lehenengo testigantzak ez daukagu. Errepresio mota batzuk ez dago dokumentorik, bakarri dago testigantzak, eta ez badaude, bigarrenko testigantza daude, gauza horrekin berdin, eta gazte asko daude, adibidez Arantzadin sartzen ikerlari berriak oso motibatuak. Ekonomia arloko beste ertz batzuei helduta berriz, Eusko Jaurlaritzak eta Elkarrekin Podemosek aurreakordioa egin dute diru sarrerak bermatzeko errenta berriari buruzko lege egitasmoan. Neurri nagusia da errenta eskuratu ahal izateko adina 23 urtetik 18 igaroko dela, beti ere bizitza independenteko proiektu bat egiaztatzen bada. Eta gaurko honetan, lansailarekin egindako negoziazioaren ondoren eta lansailak onartutako gure ekarpeneren ondoren, esaten dudan bezala, nabarmenki hobetuta gelditu da lege proposamen hau. Guk uste dugu, gizarte babesera bideratutako politika publikoak
hain zuzen ere desberdintasuna erakusten dutenak, indartu egiten direla gure egindako negoziazio honen ondoren pertsona gehiagorentzat izango da babesa eta gainera babes hori berme gehiagorekin ere izango da. Hau da, Euskal Herritar guztiontzat izango da lege honen aldaketakin izango da gertatuko dan onura. Nafarroara salto PSNek geroa baik eta Podemosek legealdiko laugarren aurrekontua adostu duten. Noticias de Navarra egunkariak hala aurreratu du eta Elma Sainz Ogasun eta Ekonomia Kontseilariak eguerdian baieztatu du urriaren 19an onartuko dela legearen aurreproiektua. Testua azaroaren 4an Nafarroako parlamentura bidaltzea espero du Saizek, garaiz eta moldez dabiltzala esan da. Legealdiko azken aurrekontuak onartu alizateko EH Bildurekin akordioa erdietxia izan beharko luke ordurako, baina negoziazioaren nondik norako ez du argibide handirik eman Saizek. Saben que son tiempos en los que el objetivo del Ejecutivo sigue siendo reforzar el escudo social que podemos aportar desde las administraciones y el esfuerzo que vamos a realizar también va a ser importante para profundizar y para fortalecer más aún ese escudo social. Así lo va a ser en el plano fiscal, con la mirada puesta en quien más lo necesita, y esto también va a tener evidentemente reflejo en el presupuesto, en ese anteproyecto y proyecto que en las próximas semanas pues confiamos en que será una realidad. Iñaki Arriola, etxebizitza sailburuak, iragarri duenez Gobernu Kontseiluak etxebiden inskribatuta dauden eta urtean 21.000 eta 39.000 euroko errentak dituzten 7.000 familia baino gehiagorentzako alokairu eskuragarriaren agindua onartu du. Titulartasun pribatuko lurzoruak mugitu nahi ditu. Jaurlaritzak tarteko errentak dituzten unitate horientzat. Alokairu kontratuek gutxienez 20 urtekoak izan beharko dute eta gehiengo prezio bat izan beharko dute. Gaur Gobernu Kontseiluan onartu dugun alokairu eskuragarriaren aginduak alokairu babestuko erantzun bat eman nahi die etxebiden izena emanda duten 21.000 eta 39.000 euro arteko diru sarrerak dituzten familiei, 7.000 eskatzaile inguru dira. Eta Ipar Euskal Herrian Arbonako Berruetako 3 etxeak eta 4 hektarea lur erosi nahi zituen Parisko bikoteak atzera egin du. Ildo horretan, laborantza lurren 12 hektareak erosi dituen Paulin de Surmont laborariaren kontra auzitara jotzeko borondatea agertu dute ELBek eta lurzaindariak safer egiturak esku hartu ez dezan azpikeriatan aritu dela uste baitute. 2021eko abuztuaren 26 salto egin behar dugu Arbonako lurren aferaren nondik norakoak ulertzeko. Izan ere, Saferlanda lurren eta establezimenduen garapenerako elkarteko Ipar Euskal Herriko batzorde teknikoak orduan jaso zuen Berruete etxea eta 4 hektarea lursail saltzeko jakinarazpen berri bat, 3.000 euroren truke. Bada finka erosteko eskaintza sinatu zuten Parisen bizi diren bikote batek, Michel eta Mari Josek Arite Lemestrek zehazki. Honen aurren azken albistetza dugu Parisko bikoteak atzera egin duela. 2021an ere bai etxea eta 15 hektarea lursail 3,2 milioi euroren truke erosi nahi zituen Daian de Lespek atzera egin behar izan zuen. Salmenta bertan bera geratu zen LB sindikatuaren eta lurzendea elkartaren mobilizazio luze baten ondoren. Oraingo honetan ere antzerako gertatu da. Eskaintza berriaren aurrean Parisko bikoteak atzera egin du eta azken asteotako presioak emaitzak eman dituelarik pozik agertu dira LB sindikatuko eta lurzendeako kideak.
Hori garaipen handia guretzat, aldiuntan bederen ez ditugu 4 hilabete eman horren lortzeko eta ikusiko ondoko egunetan izanen den idatzia. Dena den gainontzeko laborantza lurren 12 hektareak Pauline de Surmont laborariak erosi ditu. Ildo horretan laborariaren aurka auzitara jotzeko borondate agertu dute elebek eta lurtzaindiak. Izan ere saferregiturak esku hartu ez zezan azpikeriatan aritu dela uste baitute. Laborantza lurrak erosterako orduan laborari gisa aurkeztu zen Pauline de Surmont eta laborantzako bere egoitza nagusia helbide horretan zuela deklaratu zuen. LB eta lurtzaindiako kideek erakutsi nahi izan dute hori ez dela horrela, Berruetetik 80 kilometrora baitu. Joan den astean lurren jabetza soila erosi zuen de Surmontek 200.000 euroan, gozamen eskubiderik gabe. Pentsatzen dute 3 urteko epean gozamen eskubidea erosten saiatuko dela. Lurren jabea izanik lehentasuna izango baitu. Hain justu saferregituraren prozeduren desbideratze hori eraman nahi dute auzitara. Nazioarteko gaiei erreparatuta aldiz, Kataluniako kontseilari berriek kargu hartu dute goiz honetan Junts per Kataluniako kargugabetuak bertan izan direla. Gobernu berria nortzuek osatuko duten jakinarazi zuten eren egun, Junts per Kataluniak gobernua uztea erabaki eta 2 egunera kontseilari berrien zerrendan dira besteak beste, PSC-ko konbergentziako eta Enkomu Podemeko kide izandakoak. Gobernua osatuta parlamentura begira jarri da Generalitateko burua, oraingoz, RZ-ren 33 parlamentariren babesa soilik dauka ziurtatuta, 135 legebiltzarkide ditu ganberak. Hori dela eta Laura Borras, Junts per Kataluniako presidenteak, atzo adierazi zuen Aragonesek ez duela agintean jarraitzeko zilegitasun politikorik eta demokratikorik. Ingurumari horretan legegintzaldiari eustea eta etorkizun hurbilean aurrekontuak onartzea ditu erronka nagusi gobernu eraldatu berriak. Bigarrena aldapangora jarri zaio RZ-ri Junts per Katalunia alderdiak ezezkoa iragarri duelako. Horren aurrean PSC-ren babesa izatea baztertu du oraingoz RZ-ek. Lan hitzarmen duinak lortzeko manifestazioa egin dute Interal enpresako langileek. Irailaren 27an eta hilaren 4an egun erdiko greba egin zuten, egoera konpontzen ez bada. Hilaren 18an eta 25an egun osoko protestak egingo dituzte. EAEko aldizkari ofizialean argitaratu zuten atzo. Angel Lapuentek Jaurlaritzako lan eta gizarte segurantzako zuzendaria ezarri dio zigorra Berte Recycling enpresari 2020ko otsailean amildu zen Zaldibarko zabortegia eta Luiziak azpian harrapatu zituen Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze langileak. Lan eta enplegu sailak leporatu dio laneko arriskuen prebentzioaren alorrean araba uste oso larriak egitea. Avanza, la excavación avanza. Estamos trabajando 7 días a la semana a 2 turnos. Estamos...
Eta nazioartera begira, Bero Satrustegi nazioarteko berri emailearen eskutik, biharko egunari begira jarriko gara urriaren 12. Urriaren 12an, Espainian hispanitatearen eguna ospatzen den bitartean, erresistentzia indigenaren eguna bezala aldarrikatzen da Hego Amerikan eta mundu zabalean ere, entzun Leire Erregadas lankidearekin izandako konexioa. Hispanitatearen eguna edo arrazaren eguna, hala ezagutzen zuten Latinoamerikako hainbat herrialdeetan. Egun ordea desente izan dira izen hori atzean utzi eta bestelako ezaugarriak gora aipatzeko izen aldatu diotenak. Boliviak esaterako Evo Moralesekin 2011an, Boliviako estatu nazioan itzen deskolonizazioaren eguna izendatu zuen urriaren 12. Edo Guatemalan, adibidez. Erresistentzia indigenaren eguna izenez ezagutzen da batez ere mugimendu sozialen artean. Kasu honetan, estraktibismoaren kontra antolatutako komunitateen papera azpimarratu nahi izan da. Estraktibismoa kolonizazio berri gisa ulertzen da eta baliabide naturalen ustiatze basatiari deritzo. Hala nola, petrolioa, mehatzaritza eta abar. Adibidekin jarraituta Kostarrika dugu. 1984an kulturen eguna izendatu zuen eta Hezkuntza Ministerioaren web orrian irakur daitekeenez, izen honekin herrialdea osatu duten 3 adarrak hartu nahi dira kontutan. Espainiako konkistaren sustraiak, indigenenak eta baita afrikarrenak ere. Baina ez dira bakarrak. Ekuadorrek, Peru, Txilek, Argentinak, Mexikok ere berrizendatu dute arrazaren egun hori. Eta denek ala denek dute oinarrian justizia, aniztasuna edo kulturartekotasuna. Egia da, pausu garrantzitsua dela herrialdeetan bertan dauden nazioak onartzeko, baina alfonbrapean, kasuan hitzetan, asko gelditzen da oraindik garbitzeko. Ildo honetatik, Bero, herri indigenen biziraupenerako ezinbestekoak izaten ari dira, azken aldian Hego Amerikan ospatzen ari diren hauteskundeak, Brasilen esaterako, zer dago jokoan bigarren itzuli honetan? Estraktibismoa aipatuta eta horren ildotik Latinoamerikako herrialde gehienetara eraman daitekeen terminoa da zoritxarrez eta baita Brasilera ere. Urriaren 2an ospatu ziren hauteskundeen ondoren, indigenek 2 emakumeren ahotsak izanen dituzte diputatuen kongresoan bozgorailu. Sonia Guajajara eta Celia Xakriaba diputatu federal izendatu baitituzte. Sozialismoa eta askatasuna alderdikoak dira biak eta euren diskurtsoak erdigunean jarri nahi ditu indigenen eta jatorrizko herrien kezkak. Ingurugiroa, justizia eta inklusioa direnak. Celia Xakriabak gainera argi du Brasilen jokoan dagoena lurra dela. Eta lurra enpresaria handien artean banatzen ari direla. Konteksto y akzion berri paperak hauteskundeen aurretik elkarrizketa bat egin zion eta bere hitzetan nazioarteko diplomazia berreskuratzeko ingurugiroa eta beraz ekonomia kontutan hartzea ezinbestekoa dela. Esaterako Bolsonarorekin aktivista indigenen erailketek nabarmen egin zuten gora. Modu honetan beraz nazioarteko enpresek baliabideak ustiatzen jarraitzeko trabetako batzuk desagertu egin ziren. Lula eta Bolsonaroren izenak behin eta berriro entzunen ditugu bigarren itzulia urriaren 30an ospatzen den arte, baina ezin ditugu antzi halako ahotsak egon badaudela eta egunero eta aspalditik dabiltzala ingurumenaren babesaren alde eta jatorrizko herrien eta indigenen eskubideen alde tinko borroka. Bestalde, Bero, Kolonbiaz ere hitz egin behar dugu ELN gerriak eta gobernuak iragarri dutelako azaroan egingo dietela berriro bake elkarrizketei. Zein testu ingurutan ulertu behar da hurbilketa hau, bakea sinatu eta 6 urtera? Iban Duque boterera iritsi eta 2018tik geldirik mantendu den prozesua izan da, baino aurten Kolonbiako gobernuak, Gustavo Petro buruan eta Ejército de Liberación Nacionalek Venezuelan negoziazioi berrekiteko konpromezua erakutsi dute. Venezuelarekin batera, Kuba eta Norvegia izanen dira elkarrizketak modu egokian ematen direla ziurtatuko duten herrialdeak. Gustavo Petro lehendakari bihurtu zen, aurtengo abuztuan, eta ordutik aldaketa garrantzitsuak lortu dituela, esan daiteke. Adibidez, motzean, proposatutako zerga erreforma denbora errekorrean onartu zuten kamerak eta senatuak, edo nekazari eta abeltzainen artean lurrak banatzeko konpromezua hartu du. Azken hau, Farkekin sinatutako bake akordioaren lehen puntua da gainera. Horixe baitzen, kanpainako ezinbesteko betebeharra bakea. Horren harira, presidenteak adierazi du azaroan hasiko dela prozesua eta ezinbestekoa izanen dela herritarren parte hartzea.
Horrekin batera, kanpo arazteutako ministro den Álvaro Leibak adierazi du estradizio eskakizunak bertan behera geldituko direla. Bere esanetan, bakeari buruz hitz egitea, baina ondoren estradizioa eskatzea zentzugabekeria litzateke. Betiereko gerra batean sartzea bezala litzatekeela uste duelako. Ematen du beraz konpromesua irmoa dela, ikusi beharko da hitzak egitate bihurtzen diren, eta gutxika Kolonbiak urtez urte bere gain izan duen zama hori arindu eta argizpiak agertzen hasten diren. Eta gurera bueltan, gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landa izan ditugu solaskide gisa, eta horrela aritu dira urriaren 12ko eguna, zentzun. Hala da, Espainian da Dia de la Hispanidad y de la Raza. Ezen dugu aztu, 1998an aproba usan kontzeptu bat da, eta diktadura barruan aproba usana, eta oraindik ez dutez berpentsatu ez ebez, eta nik pena handiz ikusta dutez, ni Latinoamerikako lagun asko ditutez, eta hau kontatzen dietenean, Dia de la Hispanidad y de la Raza ospatzen da, hemen asko harritzen die, eta harritzen die ez bakarrik hau ospatzen dela, baizik eta hemen daukogun ezjakintasunaren gatik, ez dakigu zer gertatu zen, gu bai badakigu hemen Euskal Herrian, baina Espainian zehar ikasten dutena da konkista bat izan zala, el descubrimiento de América, eta inork ez dago ikertzen zer molako astakeriak eta barrabaskeriak egon ziren bertan, eta niri lotxa ematen dit, ez dakit noiz arte, egun hau ospatu nahi baldin bada kontzientziak izan beharko litzateke, eta gertatu zana benetan kontatuz, eta egia esan ez da harro egoteko egun bat, ez? Hori nik uste dut, eta laugarrenik gainera gauza ilunago egiteko Guardia Zibilaren jaia konsideratzen dute. Inoiz errepresio talde siniestorik egon bada estatu Espainiarrean, hori ondo erretratatu zuen García Lorca berak, poeta fusilatuak, ez da, dauka Soneta la Guardia Zibil, deitzen den bat, izugarria, inoiz talde siniestorik egon bada, eta ekintza kriminalak egin baditu, hori Guardia Zibila da, ez da, nola ospatuko dugu Guardia Zibilaren jaia, eta Nazio Espainiari inposatuaren jaia. Nik uste benetan iluna dela eta benetan erretratu da Espainiar estatua zer jarraitzen duen izaten 21. mendean. Eta justifikatzen du horre berak indartu egiten du Espainiatik aldegin eta nazio propioak independenteak izatearen nahian ikuste dut. Nazioartetik datozen berriekin bukatzeko aldiz, Ukrainara begira Errusiak beti adierazi izan du Krimeari eraso egitea litzatekeela zeharkatu ezinezko marra gorrietako bat, eta hori gertatuz gero ez dukeela zalantzarik edukiko erantzuteko. Bada leherketa bat gertatu zen larun bat goizaldean Krimeako penintsula eta Errusia lotzen dituen zubian, Kremlinek 2014an gauzatutako anexioaren ikurretako batean eta Moskuren esanetan 3 pertsona hil ziren, eztanda gainera zubiaren zati bat suntsitu du. Errusiak Ukrainako zerbitzu sekretuei egotzi die gertatutakoa eta ikerketa bat hasi du. Kiebek ez du bere gain hartu eztanda, baina zubia ondatu izana ospatu du. Gurean ostera Asier Blas EHUko geopolitika taldeko kideak iritzi dio gaiari eguerdiko magazinean, entzun. Azken hilabetotako erasoaldirik handiena jaso du Ukrainiak. Azken egunotan, Krimeako penintsula eta Rusia lotzen dituen zubian, larun batean gertatutako estanda eta gero Putinek gainera dagoeneko estanda horri, eginkizun horri terroristatzat hartu duena, baino gehiagotan terroristatzat hartu ditu horrelakoak, eta ohartarazi du gainera gogorra izango dela erantzuna. Ez dakit nola ikusten ari zaren azken egunotan, azken asteotan gertatzen ari den guzti hori, nola irakurtzen ari zara? Espero zitekeen azken batetan, azkeneko asteetan ikusi da gatazka eta gerra hau areagotzen ari zela, eskalada bat hasita zegoen, eta eskalada horren zantzuak ikusi ditugu azkeneko asteetan, orain jada, zantzuak baino gehiago badaukaguna da konfirmazioa, ez da. Rusiak aspaldi baino, irailaren hasieratik hartu zuen erabakia operazio militar berezi baten eskematik gerra operazio batetara pasatzea, formalki dituko dio gerra antiterrorista bat, edo terrorismoaren aurkako operazio bat, baina de facto dana da
gatazka honetan gorakada bat gertatuko dela. Da horren testu inguruan ere, mehatxu nuklearra ere kokatu dezakegu, ez? Alde batetik Ukrainari berari Putinek egozten diona, mehatxu nuklear hori egitea, Zaporizhiaren aurkako zentral nuklearraren aurkako erasoaldiak kasu, edota Putinek berak ez egiten dituen mehatxu horiek kasu, ez? Zenbaterainokoa da, arrisku hori? Bueno, arriskua hor dago, garbi dago, behin suarekin jolasten hasita, ez dakigula zer gerta daiteken. Hala ere egia da azkeneko astean esango nuke, mehatxu nuklearraren mamua pixka bat baretu egin dela. Eta badirudi, Kremlinean hartu diren erabakien artean izan dela, oraingoz baztertzea arma nuklearren erabilpen taktiko posiblea, ez da? Eta bestalde, egia da, Ukrainak jarraitu dula noizbenka erasotzen Zaporizhiako zentral nuklearra, baina, oraingoz, badirudi kalterik ez diola sortu, eta ez dagoela bilatzen ari, precisamente, kaltetzea, horrek ekar ditzan ondorio nuklearrak. Egia dana da, bombardaketa hoiekin bilatzen duena dela presionatzea, nolabait atentzioa deitzea, arriskuan daudela zenbait zentral nuklear, eta gerrarekin jarraitzen baldin bada, arriskuri areagotu egingo dela. Aipatu dugu, gerra testuinguru guztietan, ziurgabetasuna badela nagusi, ez dakit aurreikuspenik egiterik alduzun, zen nolako aurreikuspenak ikusten dituzu, zen nolako bilakara ikusten diozu gerra honi, tentsioa areagotu den momentu honetan? Bueno, aurreikuspenak egitea oso zaila da, garbi dago, baina behintzat itxura honik ez daka. Ez daka itxura honik, ez dagoelako benetan lan diplomatikorik atzetik. Hori da, benetan guzti honetan atentzioa gehien deitzen duena. Ez dago lan diplomatikorik, ez dago su-etena negoziatzeko borondaterik, bi partetatik momentu honetan, nabarmen, eta gaineraren nazioartean ez dugu identifikatzen inolako herrialderik benetan hori sustengatzeko gogoarekin. Garai batetan Turkiak egin zuen, egia da, baina Turkiak porrot egin ostean lan horretan, eta badakigu porrot horretan zer ikusi handia izan zutela Amerikako Estatu Batuak eta Erresuma Batuak, ordutik ez da egon beste saiakera seriorik. Eta badirudi, printzipioz, elkarrizketarako kanal guztiak bertan bera daudela. Eta hori da benetan atentzioa deitzen duena eta egoera hau larri egiten duena. Pasatu gara intensitate baxuko gerra batetik intensitate ertaineko gerra batetara, baina oraindik ere intensitate altuagokoa bilakatu daiteke baldin eta lortzez baldin bada lehenengo su-eten bat eta gero bake negoziazio bat martxan jartzez baldin bada. Esaten duzunaren arira azalera ekar daiteke edo deduzitu daiteke agian borondaterik ez dagoela interes jakin batzuk egon badaudelako? Jakina da, momentu honetan interes desberdina daudela eta mahai gainean jarri du Frantziako ekonomia ministroak gaur, oker ez baldin banaiz egin dituen adierazpenetan parlamentuan, aipatu du gerra honekin Amerikako Estatu Batuak Europar Batasunaren lepotik aberasten ari dela, ezta? Eta hori ez dela zilegi. Orduan horrek ja adierazten ematen diguna da, badagoela interes bat Amerikako Estatu Batuen partetik, EPOa, dudarik gabe gizantzen ari da bere ekonomia Europar Batasunaren lepotik, eta bigarren interes Amerikako Estatu Batuena da geopolitikoa. Bere helmugan daukana da, Errusiar gobernuarekin eta Errusiar estatuarekin amaitzea edo gutxienez ahultzea. Orduan, bi interes horiek egiten dutena da bere eragin guztia martxan jartzea Kieveko gobernuak inolako negoziaziorik burutu ez dezan. Eta gero bestalde, Rusiak gerra ez dagoakiolako ondo, orain arte gutxienez ez doakio ondo, eta horrek egiten duena da bere helburuetatik urrun egotea, eta ez edukitzea benetan interes berezirik momentu honetan negoziazio bat hasteko. Egia da azkeneko hilabeteetan eta hasieran oso gogotsu zegoela negoziatzeko, baina badira bizpahiru hilabete hori ez dela inondik inora ikusten. Gurera bueltan, beste ospakizun batez, arituko gara jarraian Udane Arbeoren eskutik, izan ere, Jaizkibel konpainiaren 25. urteurrena ospatu asmoz, urriaren 22an loratzen jaialdia egingo dute festa giroan. Egun osoko egitaragua prestatu dute eta Hondarribia guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin urteurrena ospatzera.
Mendela urten igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdi antolatu dute, urriaren 22an egingo dena. Argi daukagu gure helburua oraindik ez dugula lortu eta horrek haserretzen gaitu. Nola ez? Ezin zaigu buruan kabitu emakume izate hutsagatik, espazio publikotik, ospakizunetatik, herriaren bihotzetako batetik botatzen jarraituko gintuztenik 21. mendean, baina errealitatea hori da. Hala ere, pasatako urteak eta gero Jaizkibel konpainiaren freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grinak ospatzeko modukoa direla azpimarratuz hori egitera doaz urriaren 22an. Herriko 22. konpainia garela, hemen gaudela eta bizirik gaudela ospatuko dugu. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Goizeko 10:00 hasiko dute eguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri emango duen ibilbide historikoarekin. Eguerdeko 12etan Gipuzkoa plazan elkartuko dira Jaizkibelen simbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egingo dute Jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:30 egingo dute eguneko ekitaldi nagusia bentan. Ekitaldi nagusia 6:30 izango da, izan garena eta garena ospatu eta gure helburuak aldarrikatzeko. Azkenik kontzertuak izango dituzte 7:30 hasita. The Ingles, Anari, Pinpilinpusis eta Merina Gris. Ibilbide historikoan eta bazkarian parte hartzeko plazak mugatuta daudelarik izena eman nahi dutenek email bat bidali beharko dute Jaizkibel 25 urte @gmail.com helbidera. Dena den konpainiako hartarazi du ikasturtean zehar bestelako ibilbide historikoak ere antolatuko dituztela noizan behin. Amorruaren aurkako txertoaren derrigortasuna indarrean sartu da. Euskal Autonomia Erkidegoan orain arte ez da derrigorrezkoa izan, baina astearte honetatik aurrera txakurrak nahitaez txertatu beharko dira errabiaren kontra Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. 3 lurraldeetan txakurrak 12-24 aste dituztenean txertatu beharko dira. Adin horretatik gorako txakurren kasuan errabiaren kontra txertatuta egonezean, Eusko Jaurlaritzak gomendatu du jabeek lehenbailen ziztatu ditzatela. Nafarroan, 4 hilabetetik gorako txakurretan beharrezkoa da txertoa eta txertoen arteko tartea gehienez 2 urtekoa da. Eta kulturan aitzina folk festivalak 10 urte bete ditu aurten eta gaur edizio berriko egitaraua aurkeztu dute. Jaialdi solidario honek folk musika eta kultura tradizionala batzen ditu, 3 helburu nagusi dituelarik Nerea Garzia lankideak azalduko dizkigu. Aitzina folk festivala bueltan da Gasteizen eta jaialdi solidarioak aurten 10 urte bete ditu. Folk musika eta kultura batzen ditu eta 3 helburu nagusi ditu jaialdiak. Kultura eta musika tradizionala babestea eta ataksia telanjektaksia gaixotasunerako sendabidea edo tratamendua bilatzen duten ikerketa proiektuak finantzatzeko dirua biltzea. Pues entre todos hemos hecho posible que podamos apoyar proyectos de investigación y mantener la esperanza de que un día encontremos una cura para la enfermedad, ¿no? Urteurrena ospatzeko 20 kontzertu eta jarduera antolatu dituzte. Lehenengoa urriaren 15ean izango da eta jaialdiari hasiera emango dio. Santa Maria Katedralean, Carlos Subijanak emanaldi berezia eskainiko du. Jaialdiak edizio berezia antolatu nahi izan du eta abenduaren 30ean Ara Malikian izango da Mendizorrotzan eta urtarrilaren 4an festivalari amaiera emateko Alos Quarterrek printzipal antzokian kontzertuan eskainiko du.
Horrez gain, bi kontzertu familiar eskainiko ditu Txiki Folka talean eta Berpiztu, Kepa Junkeraren dokumentala Florida Zinema Aretoan proiektatuko da. Jaialdiaren 10 urte hauek labur biltzeko hitz bat bilatzen badugu, uste dut hitz hori hauze izango zen eskerrik asko. Babesleei, laguntzaileei, musikariei, publikoari, eskerrik asko gure ondoan egoteagatik, eskerrik asko 10 urtez musika ona egiteagatik eta telangitasearen ikerketa bultzatzeagatik. Ataxia telangiektasia gaizotasun arraroa da, genetikoa eta neurodegeneratiboa, oraindik sendabidea ez du eta 2 mutilek pairatzen dute Euskadin. Bestalde, Tula proiekzio arabarrak Oskar sarietan hautagai izateko aukera du, zehazki umorea eta hausnarketa biltzen duen film laburra dugu Tula, adi. Tula izeneko emakumeak ikastetxe bateko komunak garbitzen ditu. Emakumezkoen ikastetxe bateko komunak hain zuzen ere. Goiz batean espero ez zuen berri bat jaso zuen. Ikastolako zuzendariaren 14 urteko alabak haurdun zegoela kontatu zion. Umorea eta hausnarketa biltzen duen film laburra da. Aurten estreinatu da eta Houston eta Los Angeles festivaletan irabazle izan da. Horrek Oskar sarietan hautagaia izateko aukera eman dio. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No sabía. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? ¿De cuánto estás? Tú no has hablado de esto con tu madre, ¿verdad? Bea de Silva zuzendari arabarrak Gasteizko CSC Films ekoiztetxearekin lan egin du. Tula istorioaren grabazioa Gasteizen izan da, eta Hollywoodeko akademiak aukeratzen badu, produkzioa Oskar sarietan lehenengo arabar filma izan daiteke. Filma aurkeztuko da akademian eta ondoren hautagaien zerrenda argitaratuko dute. Era berean Goya sarietan ere aurkeztu dute produkzioa. Argentinara salto, bertan ere egiten da euskaraz, Makatxinen ospatu den Euskal Astea da horren erakusle. Argentinako euskaldunentzat ez ezik, herrialdearentzat berarentzat ere garrantzi handiko astea da. 55.000 biztanleko herri txiki bat da Makatxin, eta azte honetan 1.500 lagun baino gehiago bildu dira bertan euskara zabaltzeko eta euskal kulturari bultzada emateko. Antolatzaileen arabera Argentinako 50 euskal etxe baino gehiago hurbildu dira Perutik eta Uruguaitik ere. Euskal Herriko presentzia nagusitu da egunotan beraz eta euskara eta dantza izan dira ardatz nagusiak. Azken dantzan 24 dantza taldek hartu dute parte. Bertan izan da Marcos Tedin gure berri emaile berezia. Prestatu dugu hemen gaude ditzen den proiektu bat, bidaia bat izango dena, bidaia kulturala ditu dioguna, eta asmoa da, hurrengo hilabetetan, Hego Amerikako euskal kulturarekin eta euskaldunekin lotura duten lekutatik pasatzea, eta hori kontatzea, sareetan, partekatuko ditugun bideo motzen eta edukien bitartez, kontatzeko hori, euskaldun asko gaudela Hego Amerikan, eta euskal presentzia oso handia dela hemen. Perfecto. Eta beste galdera bat da, zelan okurritu zaizue olako bidaia bat egitea? Pandemia garaien hasi ginen bidai luze batean pentsatzen, eta gero Iñaki graduondo bat egin zuen Mondragon Unibertsitatean, eta bere proiektu bukaerako lana izan zen hemen gaude proiektua aurkeztea. Orduan proiektu hori paperean geneukala eta bidaiatzeko ideia, esan genuen joan bar gara, Hego Amerikara eta bidaia egin. Perfecto, oso ondo. Eta azken galera, zelan ari zarete pasatzen, orain Euskal Astean? Ia esan, iritsi ginen Buenos Airesera, gero hona etorri gara, eta harrigarria da, alde batetik nola bizi duten hemen euskalduntasuna edo euskaldunak izatea, hori kultura, ekimenak dagoen, ez dakit, herri guztiak lan egiten du Euskal Astea egin alizateko, eta gero ere jendea oso jatorra eta oso irekia gurekin. Denek gonbidatzen gaituzte, beraien euskal etxeetara, hemen biltzen dira beste lekuetako pertsonak, euskal munduan ari direnak, eta denek gonbidatzen digute beren euskal etxeak ezagutzera, eta nahi dute bertara joatea, eta jendea oso jatorra.
Aste honetako musika zuzenean saioan, bazka taldearekin egongo da Koldo Otamendi, ez galdu, ostegunean hilak 13:11 telebistan ikusi promoa. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Goxuan salsa taldeak kaleratu berri duen Gatiburen lorak eskaintzen abesti ezagunarekin utziko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian, gero arte.